filosofia ikasita hasi nintzen ikastolan edo haur literatura lantzen, nola pixkat idazle bihurtzen da norbait, zenbait kezka bildu nezaken olako historio baten inguruan. Eta nire betiko kezka, benetako zauria zen euskera ez jakitea. Euskara ikasteko ere metodologia ero ezeon. Gero, zuek ezagutzen duzuen mundu hau, iruditu zaizuena behar bada, betikoa dara, ez da horrela. Orduan, nahi betidanik gustatu egiten zitzaidan idaztea, literatura, irakurtzea, eta ni bideratu nuen ere irakurzaletasuna aurrentzako idaztea. Eta hola nintzen tontamentian, esan nahi dut, gehiegi, konsienti izan gabe, haur literatura lan zen. Eta oso pozik nago gainera, ze haur eta gazte literatura oso gauza serioa da, teintezgarri. Eta zuetako batzuk, magisteritzako ikasketak iten baituzue, eta nerekin topeten baduzue, gelan, esplikatuko dizuet. Orain ez bai da, momentu egokia. Baina benetan oso mundu interesgarria da. Ni irakasle eta idazlea izanik, niretzako asko zerrexeago, gratifikanteago, pozgarriago, hola, bapateko, nolabaiteko erantzun bat duzulako irakaskintza dara. Nik klase bat ematen detenian eta normalki oso gustora ematen dut eta ikasleak ikusten dute interesatuta, oso gustora gelditzen naiz. Idazle izatea askoz lan gogorra, bakartiagoa da, borrokatu behar dezu zure barneko inseguritateekin, baina era berean ideia batek harrapatu zaitu, historia bat kontatu nahi duzu, eta horra biatzen zera batzutan oso ondo, idazten duzu eta ze ondo dijoa, eta beste batzutan, nola, dik ezeko esatentan bezala gelditzen zera, eta pasa ditezke hilabeteak, eta oso gerora utzi behar dugu idazlan horren gratifikazioa. Baina datorrenean, hoi bai dela marabila. Horregatik, animatu nahi zaituztet, gustatzen zaizuenei behintzat idaztea, ez gelditzea lehenengo oztopo horren aurrian, frenatuta, segi. Egia da idazle izateko, eta beste gauza askotarako, pentsatzen da Jesusek ere, nik uste gauza bera esango lukela, oso egoskorrak izan berbera, egoskorrak. Gaur ez zaidatera, baina hurrengoan bai, eta hurrengoan. Guk behar ditugu lehioak, behar ditugu balkoia, behar ditugu paisai berriak, eta fikzioa da gizakiaren beharra. Eta umiak ere bai, umiak behar du ipuia ez nia bezain beste. Topo iten baduze, gustoko liburu batek egiten, liburu horrek itzaiten badizu, eta liburu eta zuen artean sortzen den elkarrizketa dialogo intimo hori ez dizu beste inork emango. Bueno, nahi interesatzen zitzaizkidan asko hasierak, gauzen sorrerak. Munduaren sorrera, biziaren sorrera, espezien sorrera, hau da, espezien evoluzioa, gizakien sorrera ere bai, eta euskaldunon sorrera ere bai. Ja, karrera bukatzen nahi nintzenen, hasi zan hemen, Barandierango Jose Miguel, ikerketak egiten Kobazulotan. Eta euskaldunon sorrera tartean zegoenez, beraren gana jo nuen. Eta orduzko ehoz, aztarnategi asko miatu ditut, industu ditut, eta bar. Ikusten dezue nondiken noa di joan, lotura, filosofia, eta ondorengo ikasketatik. Ekain apartada, ekain zoragarria da. Orduan, iruditu zait, izegin baino gehiago bedala, ekain gozen bait irudi ikustea. Baina ez ekaingoa bakarra, beste batzuk ere. Horrela gaina ikusiz, ohartuko zateo beto, nundik noa di joan gure lana. Lana lona egiten dan ere galdetzen dezue. Hola xe ikusiko dezue lana nundik noa di joan. Aztarnategi bat aztartzeko garaien, gizaki hori hobeto ezagutzeko, nahi eta nahiezkoa dela, historiagile, biologo, geologo, eta baita fisikoak ere, noski, datazioak egiteko. Orduan, zientzia interdisziplinar bat da. Orduan, hau ikasteko, jo behar dezu nahi izan ezkio historiatik, nahi izan ezkio zientzia alorretik. Prehistoria, zientzia fakultatetan ikasten da. Gero, hasten dira, neolitotik aurrea, gizakiak abereak atxiratu zitunen, eta nekazaritza sortu zanen, eta hortik aurrea letraseko fakultatetan ikasten da historian. Baina aurreko guztik zientzia.
museoa. Beharrezkoa da Donostiarako museo bat. Gauza hauek jasoko dituzken museo bat. Beharrezkoa da galdetzen duzue. Beharrezkoa. Barandiaranek bizirik aurkitu zuen Goardi bere haurtzaroan mundu hori. Esan nahi dut Ipuiak, Esaerazarrak, eta bar. Baina, bera testigu bat izan zen, 20. mendearen zehar, eta berak ikusi zuen nola zihoazten Ipui guzti horiek, mundu guzti hori galtzen nola zihoan. Eta berak eriotzari gauza asko lapurtu zizkion. Horiek eriotzara zihoazten, zuzenean. Zorionez, guk etnografo handi bat izan dugu herri honetan, Barandiaran. Beste herri asko ez du halako suerterik izan. Orduan, beraien, herri horien Ipuiek, tradizioak, esaerak, mitologia galduin da. Ezagutu gabe galdu da. Hemen berriz ez. Don Jose Migeli esker, dakizkigu horiek. Horregatik esaten dut, Don Jose Miguelek gauza asko lapurtu zizkiola eriotzari.